abade batek ustez, portaera sexual desagokiak euke ditulakoan jaso diran salaketen aurrean Bilboko gotzaitegiak eta Euskal Herriko Eskauta Bizkaia mugimenduak, zera adierazi nahi dabe. 2018ko azaroaren batean, Euskal Herriko Eskauta Bizkaia mugimenduak abade batek aisialdiko heziketen testuinguruan izandako usteko portaera sexual desagoki batzuren inguruko informazioa jaso eban. 2018ko azaroaren 26an mugimenduak gotzainari azaldu eutxasan gertakariak. Hurrengo egunean, gotzainaren dekretuz, aldez aurreko ikerketa prozesua hasi zan, Elizaren gaur egungo protokoloak jarraituz, eta salatutako abade bere zeregin eta ekintza publiko guztietatik kendu zan. Beti be, dagokion errubakotasun presuntzioa errespetatuz. Aldez aurreko ikerketa hau abenduaren 5ean amaitu zan. Abenduaren 6an, Fedearen doktrinarako kongregazionaren esku itxi ziran agiri guztiak. Abenduaren 7an, jakitun ipin zan fiskaltza ikertutako gertakarien inguruan. Bilboko Elizbarrutiak eta Euskal Herriko Eskauta Bizkaia mugimenduak kaltetutako pertsonen eta honen familien ondoan egon gura dabe. Eta euren esku jarre dabe profesionalen sostengua eta laguntzea. Bilboko Elizbarrutiak eta Euskal Herriko Eskauta Bizkaia mugimenduak tinko salatzen dabe pertsonen askatasun sexualaren kontra euki daiteken edozein portaera. Aldi berean, beti legez, agintare zibilikaz kolaboratzeko prest agertzen dira behar dan guztietan. Euskal Herriko Eskauta Bizkaia mugimenduak nabarmendu egin gura dau taldeek zein begiraleek neska mutilen osoko hazkunde pertsonala euki daien egiten daben lana. Aldi berean, bere ekintzetan zein gizartean, honako gertakariak prebenitzeko eta susterretik desagertzeko lanean jarraitzeko konpromesua hartzen dau.